Biktima guztiei dagozkie egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko berbea. Ekitaldi hau herritarrei irekia egin nahi izan dugu, pauso honen bitartez bizikidetza berreraikitzeko bideari elkarri ekin diezaiogu. Agurtzane Arregil eta Mendi Arrasatekoa izan arren, Urruñan bizi zen eta arropa denda batean egiten zuena. 38 urte zituen eta 13, 11 eta 9 urteko 2 alabaren eta seme baten ama zen. Hain zuzen, zuen gurasoek, Juan Jose eta Agurtzanek, jatetxe bat zeukaten Donibane Lohizunen eta hainbat atentatu egin zizkieten bertan. Lapurdiko herri horretan, egin zuen senar-emazteen aurkako atentatua, Triple Apo, Alianza Apostolika Antikomunista, Batallon Adolf Hitler taldea, 1978ko uztailaren 2an. Atentatu horretan, Agurtzane Arregil erail zuten, 17 tiro jo zuten, eta Juan Jose Etxabez zauritu. Egun